Batzuetan arratsaldeetan etxe barruan oihuak eta haserrak entzuten ziren. Bere aita erraz haserratzen zen eta bere amari hitz itsusiak esaten zizkion. Ez dakizu ezer ondo egiten, dena gaizki egiten duzu. Arize oihuak entzuten zituenean bere gelara korrika joaten zen eta ohe azpian gordetzen zen. Belarriak estaltzen zituen, zaratak ez entzuteko. Bihotza azkar joaten zitzaion. Amak esan ohi zion, Arize ez kezkatu, aitak nekaturik dago besterik ez. Egun batean eskolan tutoreak ariketa polit bat proposatu zuen, marraztu zuen tokiek zoriontsuena. Ume gehienek parkera, hondartza edo kolore askotako etxeak marraztu zituzten. Arize ordea gelditu egin zen pentsatzen eta irakasleek hurbildu eta galdetu zion. Arize, zer marraztuko duzu? Egia esan ez dakit, zein den nire tokirik zoriontsuena, erantzun zuen. Zuretzea marraztu dezakezu gomendatu zion irakasleare. Arize izilik geratu zen. Orain amaitu istorioa. Zuek zarete amaiera honen sortzaileak. Amaituta dago ipuina? Bai. Ez, ezta? Nola gelditu da? Arize izilik geratu zen, arnasazakon hartu zuen eta erantzun zion, nire etxea. Zer erantzun aldu, Arizek? Ez dakit. Zer gertatzen da etxe horretan? Bere aitak gauza txarrak esaten dio bere amari. Potoloak. Eta orduan bere etxea ez da lekurik gustukona, orduan nik uste dut ez etxe izango duela eta beste gauza bat marraztuko duela. Zein nahi duzu zuek amaiera izatea? Bere aita hitz potoloak ez esatea, Vale. Nik hori nahi dut. Taldeka hitz egin. Nola sentitzen da orain Ariz? Divorciatu! No, porque ez dugu esaten casao. Nola amaituko zenukete ipuina? Horrela, begira. Ez du nahi nire etxean egon, zen nire aita txarto portatzen da nire amarekin. Hurrengo egunetan Arize arraro sentitzen da. Gurasoa banatu ziren, aita hitz potoloa esateagatik eta bunin egiteagatik. Arize joan zen bere sentimenduak aldatzen egunak pasa eta bere aita hitz potolo asko esaten dio bere amari etxean. Gurasoak banandu zirenean Arize hobeto sentitzen doa eta polizia kontatzen laguntzen diogu. Gertaera horretan. Beraz, ondorioa zera da, salatu behar dela, ezta? Bai. Mutu geratzea ez da... Ez da ono. Gero jarraituko dute hori egiten eta zuk txarto sentituko zara